Goierri eskolak DBH-ko espediente honenak saritu nahi ditu. Horretarako, batxilergoko lehenengo mailarako beka batzuk eskainiko ditu, ingelera edo tatzareko beste hizkuntza batzuk ikasi ahal izateko. Zeinentzako DBH bukatzear dauden ikasleentzako, kontuan hartuta, espediente akademikoa DBH-en atera duten batez beste nota, 8,5tik gora. Kuantia, poltsa badago, 560 euroko partida ekonomiko bat konsideratzen ari gara, hori bermatzen duten, baldintza hori bermatzen duten pertsonentzat. Pixkat ulertzearren kontestua, ibilbide akademiko baten aurrean aurkitzen gara, batxilergoko ikasketak beti ateak direla unibertsitaterako edo goi mailako lanbide heziketarako. Horra antzeman dugu, bai betekizun batzuk daudela, enpresaren eta gizartearen eskaera batzuk, ikasleen interesak. Guzti hori uztartuz, egokia iruditu zaigu refortzatzea, balio erantsi batekin aurkeztea gure eskaintza, erakarriz nolabait eta erreforzatuz eta rekonozituz DBH-en kasu honetan, DBH-en espediente akademiko gonak izan dituzten ikaslei, alde batetik metodologian proiektuen bitartez, ikasketa planaren barruan osagarriak diren beste kontzeptu batzuk sartzea, garatzea kasu honetan proiektuen bitartez, landuz zeharkako gaitasunak. Eta horien artean daude, alde batetik antolakuntza, talde lana, dakizkigun horiek, baina era berean ere reforzatu hizkuntzaren trataera. Hizkuntzaren trataera bai ahozkoa eta bai idatzizkoa ere bai. Tratamendu horretan egoki ikusi dugu kontuan hartuz familiak egiten duten esfortzu ekonomikoaren inguruan egokia iruditu zaigu diru laguntzak eskaintzea espediente akademiko onak izan duten ikaslei. Nola? Bi esparru garatuz. Alde batetik errefortzu klaseak, diru laguntza joango lirateke kubritzea familiak egiten duten gastu hori, eskolatik kanpo, eta baita ere sarituz nolabait ziurtagiri, kasu honetan first certificate edo baliokidea den zertugari bat dakarren gastua kubritzea. Hizkuntzak ikasteko laguntzez gain, batxilergoko ikasle hauek abantaila ekonomikoak izango dituzte, ofimatika eta sare sozialak bezalako kurtso espezializatuak egiteko.